Lehenengoz ogia mozten dugu eta esnean ipintzen dugu. Orain ogiari buelta ematen diogu. Gero, arrauntz bat botatzen dugu eta irabiatzen dugu. Ondoren ogia esnearekin arrautzen ipintzen dugu. Geroago olia sartaian botatzen dugu eta ogia sartzen dugu barruan. Ogia eginda egon eta gero, batean uzten dugu. Azkenik txokolatea zatitan apurtzen dugu eta esnera botatzen dugu. Gero 5 minutu irabiatzen dugu eta gero txokolatea prest izango dugu torradetara botatzeko.